Kaixo, bale, ikusi duenez klasean ez dela oso ondo ulertzen edo jendeak arazoak dituela ulertzeko pentsatut bideotxo batzuk egitea azalduz nola egiten ditugun ariketak, bale? Eta orduan nik uste dut patxaraz eta ondo entzuten baduzue bideoa 1,5 biderez, osea, bat bider, bale? Ondo entzuteko eta ondo ulertzeko. Nik uste dut jarraitzeko moduan egongo zaretela, bale? Ulertzen ez baduzue, esan eta saiatu gara hobeto egiten. Dena dela, gogoratu, ariketak egiteko tinkerkaden sartu behar garela, ni edukitorzen sartzen ez, baina zuek estudiantak hautez sartuko zinetekete, zinetuko Google, eta orduan, eskatzen digunean, kontua sartu, institutukoa, sedez, bestela zinetu ikusi. Bale, orduan hemen daukagu, bale, eta gogoratu, create ematen diot, circuits, eta lehenengo gauza egin behar duguna beti, irekitzen duen momentuan, hemen, izen aldatu, eta lehenengo ariketa jarri. Bale? Lehenengo ariketa honetan, gogoratu, nik beti Arduinoak aterako ditut, mikrobita ukenduko dut, eta Arduino aterako dut plakata guzti. Bale, hemen daukagu Arduinoa plakata guzti. Bale, eta orain, auken egingo dut, eta aterako dut, LED bat, eta erresistentzia bat, eta erresistentzia hori jarriko diot 0.2ko balioa. Bale? Eta erresistentziaren positibo, osea, LEDaren positiboa jarriko dut pin batera. Kasu honetan, 9ra jarriko dut. Jarri dezakezue, 2tik 13 nahi duzuena, 0 eta bat utzi, beste erremediorik ez daukazuen erako, bale? Eta gero egin behar dugu kodifikatu, bale? Kodifikatzerakoan, gogoratu, blok kendu, text jarriko dugu, eta text honetan, bale, guk erabili behar dugun, gogoratu. Nik hemen esan behar diot zer erabiliko dudan, zer kontentatu dut 9, orduan, zer erabiliko dut 9. Bale, 9 izango da nik erabiliko dudana. Vale, eta bestalde, 9 hori ze izango da, sarrera edo irteera, nik esango diot noiz piztu edo noiz itzali behar dan. Beran, nik esaten badiot, Arduinoak esaten badio, orduan output izan behar da. Bai, botoi bat jarriko bano, izango litzateke botoiak esango lioke Arduinoari noiz egin behar dituen gauzak, orduan input. Vale? Baina guk Arduinoak esaten dionez ledari noiz aktuatu behar duen edo noiz piztu behar dan, orduan output da. Vale? Eta gero, lupean, hau pixkat igual handiago jarriko dut, hobeto ikusteko, bale. Lupean zer egingo dugu? Esango dugu, pizteko gure leda, kasu honetan 9, eta itzaltzeko gure leda 9. Eta zenbat denbora, bariketak esaten digun bezala, 500 eta 500. Kontu handia duki behar duzue, idazten duzuenean, ze kasu honetan ez dugu ezer idazi, baina idazten duzuenean kontu handia eduki, maiuskulak, minuskulak, komak, puntu komak, parentesiak, komillak eta historia guzti horiekin, bale? Hemen ikusten duzuen bezala, nik hemen orain ematen badiot simulazioari, arazorik gabe egiten dugu gure keinekaria, bale? Ba, listo, bukatu du.